31 eta 35 urte pasa dira estatu terrorismoak gaurko egunez eta ez kasualitatez Xanti Bruar eta Josu Muguruza erail zituenetik. Orduaz geroztik urtero elkartu izan gara hemen, hemen bertan eta Errekalden ere bai, beren izenak, beren memoriak eta beren ekarpenak gurekin jarraitzen dutela aldarrikatzeko. Tamalez, Xanti eta Josu ez ziren izan Espainiako estatuak Euskal Herriaren kontra baliatu duen indarkeriak erailako bakarrak. Ehundaka dira, milaka, giza eskubideen urraketa larriak jasan zituzten pertsonak. Horregatik, gaurko lore eskaintza eta omenaldi hau, hori guztiei nahiko geniek eskaini. Banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo egoak ebaki banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo Baina nonela etzen gehiago txoria izango Baina nonela etzen gehiago txoria izango Eta nik txoria nuen maite Eta nik txoria nuen maite Esan behar dut, pertsonalki, mingarria eta ulertezina zaidala, gerra zikinarekin zerikusia izateagatik zigortutako kargu publikoak izan dituen alderdi bereko kide izanik, buruzagi batek publikoki esatea, galen biktimek ez dutela behar Felipe Gonzalezen gerra zikinen izan zuen papera argitzeko ikerketa batzordeiko. Mingarria eta ulertezina da. Zen plana abian jarri zuen alderdiaz mintzo garenean. Zeinaren gobernupean inertzia frankistak betikotu ziren segurtasun indarren jardueretan. Hala nola, torturak, ustezko esekuzio arbitrarioen kasuak. Oraindik ikertu gabe jarraitzen dutenean. Karebiziz pertsonak desagerrarazi nahi izan zituztenean. Mikel Zabalzaren heriotza bezalakoen inguruan emandako bertsio ofizialak oraindik bere horretan dirautenean. Guztiz onartezina da, edozein ikuspuntutatik, gaur egun oraindik aitortu ez izana eragin ziguten kaltea. Zalantzarik gabe, batzuek pendiente dituzten zereginak dira, eta guk zain jarraitzen dugu.